Undia, Bizkaia denontzat. Errepidei begira, N624 errepidean Zaldibarren Errei Mosketek bihar ere jarraituko dute, goizeko 6-etatik gaueko 9-etara bitartean. Eta Bizkaia 627 errepidean, Leioako Abantzada errepidean, errepidea erabat itxita egongo da bi noranzkoetan, gaur gauean eta biharkoan, goizeko 10-etatik 6-etara bitartean. Azkenik 8 autobidean, Basaurin Malmasingo tunela itxiko dute Santanderrerako noranzkoan, gaur 10-etatik 6-etara. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eu atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Oldaraldiak ez du etenik. Hitz horiekin hasi dute gaur Donostian Euskalgintzaren Kontseiluak eta Bagera elkarteak deituta egin duten elkarretaratzeko adierazpena. Alderdi ederren elkartu dira Donostiako udaletxe parean eta hain justu ere erakunde horrek ezarritako hizkuntza eskakizunen kontra asteon plazaratutako ebazpena kritikatu nahi izan dute protesta eginez. Izan ere, epaio horren bidez, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota du 2022ko lan deialdi batean Donostiako udalak ezarritako gutxieneko euskara eskakizuna udaltzain jardunalizateko. Aurrez ere tankera horretako epai ugari egon direla gogoratuta, gaur protestan batu direnek salatu dute azken hitza epaitegiek dutela gaur egun hizkuntza politikan eta larritzat jo dute hori. Eusko Jaurlaritzako kideak Gasteizko Legebiltzarrean izan dira gaurkoan ere. Begoña Pedrosa Hezkuntza Sailburuak eta Denis Itxaso Etxebizitza eta Hiri Agendako sailburuak euren eremuetako erronkak zehaztu nahi izan dituzte. Pedrosak hezkuntza sistemaren parte diren eragile guztiei arreta emango dietela baieztatu du. Gaur hemen azpimarratu nahiko genuke, lantaldea osatzen dugunok arduraz eta leialtasunez beteko dugula gure lana. Eta zenbait printzipiotan oinarrituko dugula gure egitekoa. Baina nik bi azpimarratu nahiko nituzke. Konpromisoaren printzipioa eta apaltasunarena baita. Ikasleei, gizarteari, familiei eta hezkuntza sistema osatzen duten eragile guztiei zerbitzu bat ematera gatozelako. Eraso berri bat gauzatu zuten atzo Libanon. Oraingo honetan 100 walkie-talkiek egin zuten eztanda aldi berean eta ia 20 hildako eta 450 zauritu konfirmatu dituzte. Israelek erasoa bere gain hartu ez badu ere, Mossad inteligentzia agentzia ekintza hauen atzean dagoela uste da. Katibu taldeak Mende laurdeneko bideari agur esango dio 2025an 25 urte beteko dituen urtean alegia. Azken kontzertua datorren urteko abenduaren 13an egingo dute Beken eta sarrerak astelenean iraiak 23 jarriko dituzte salgai. Gabon deizuela guztioi, Donostiako udaltzaina izateko euskara eskakizuna baliogabetu berri dute Oldaraldi judizialean urrats berri bat emanez. Horren kontra kalera atera dira ostegun honetan Kontseilua eta Bagera kasu honetatik haratago hizkuntza eskubideak lehen mailako auzi politikoa dela ohartarazi dute. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak errefusatu egin du Donostiako udaltzaingoan euskararen bebi hizkuntza eskakizuna eskatzea. Udalak errekurtsa jarri zuen joan den abenduan Donostiako administrazioarekiko auzietako 3. epaitegiaren ebazpen baten aurka. Gure iritziz behintzat horrelako epaiek, euskararen normaltasunean eragin oso negatiboa daukate, eta are gehiago zalantzan jartzen du benetan hizkuntza ofizial batek zer suposatzen duen hiritarrei dagokionean eta hiritarrei
eskaini bertzaizkion zerbitzuak euskeraz emango direla bermatzea. Hori zalantzan jartzen du eta hori guretzako behintzat oso larria da. Auzitegi nagusiak baina orain atzera bota du Donostiako udalakari jarritako helegitea. Epai horren arabera ezintzaile euskara jakite eskatu unitate horretako udaltzain guztiei. Donostiako udalak hala eskatu arren. Donostiako udaleko tokiko gobernu batzarrak 2022ko abenduan udaltzaingorako plaza horien oinarriak onartzeko hartutako erabakiaren aurka partikular bate jarritako errekurtsoa onartu du EAeko auzitegi nagusiak. Salaketa jartzerakoan argudiatu zuen bi lanpostuetan B2 hizkuntza eskakizuna egiaztatu beharrak konstituzioan jasotako funtzio eta kargo publikoetarako berdintasunez iristeko oinarrizko eskubidea urratzen zuela. Bada Donostiako epaitegiak arrazoia eman zion honi. Uste baitu administrazioak bilatu behar duela bidea herritarrek euskaraz komunikatzeko aukera bermatzeko. Euskaraz ez dakiten horiei enplegu publiko lortzeko duten eskubidan diskriminaziorik eragin gabe. Hala ere erabaki hori ez da irmoa, oraindik kasazio errekurtsoa aurkez baitaiteke auzitegi gorenean. Donostiako udala aztertzen ari da nola egin aurre honi. Beraz, zerbitzu juridikoak aztertzen ari dira, zein bide izan dezakegun epai honen aurka egiteko, gure borondatea irmoa delako. Udalak dio euskal administrazioek hiritarri zerbitzua lebitan ematea bermatu behar dutela eta hori defendatuko dutela dituzten tresna guztiekin. Begoña Pedrosa, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak agerraldia egin du gaur Eusko Legebiltzarreko Hezkuntza Batzordean hurrengo 4 urteetarako bere sailak dituen helburu eta erronkak aurkezteko. Pedrosak ausardia eskatu du eskola segregazioari aurre egiteko itun sozial eta politikoa garatzeko eta jakinarazi du aurreko legealdian onartutako hezkuntza legea garatzea izango duela eginkizunen artean. Hezkuntza sailburuak ere eman ditu Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailaren alorreko asmo eta erronken berri eta sailburuak adierazi duenez, arduraz eta leialtasunez beteko du lana eta azpimarratu du hezkuntza sistema osatzen duten eragile guztiei zerbitzu bat ematera datozela eta mezua bidali die gizarte eragile guztiei. Legealdi honetan beti saiatu garen bezalaxe, elkarrizketarako eta akordiorako borondatea erakutsiko dugula, hori azpimarratu nahiko nuke. Administrazio honek sindikatuekin elkarrizketan jarduteko eta negoziatzeko borondatea baitu. Mai sindikal guztiak indartu eta berriro aktibatzeko helburuarekin. 3 erronka ezarri ditu hezkuntza sailak, alde batetik unibertsitatez kanpoko irakaskuntzako hezkuntza maila guztietan hezkuntzaren hobekuntza Europan erreferente izateko, beste alde batetik iazko abenduan onartutako hezkuntza legearen erreglamentu bidezko garapena eta azkenik pedagogia eta antolaketa eraldaketa gauzatzea. Aintzindari izan beharko gara, etorkizun hurbilean egon daitezke erronka hoiei heltzeko. Bidea egiten jarraitu behar dugu, hezkuntza eragileen parte hartzearekin, espazio kolaboratiboak bultzatuz. Deno baikara sistemaren parte eta erantzule. Helburu zehatzak ere aipatu ditu Pedrosak, hala nola kalitatezko eta erreferentziazko hezkuntza sistema propioa sustatzea edota eskola publikoren azpiegituretan inpaktuzko inbertsioa egitea. Klaustroak, eta hau da importanteena, nabarmen egonkortuko dira. Eta horrek zer esan nahi du? Hezkuntzaren kalidadea sano hobetzeko ahalbidetuko duela. Eta hori da azkenengoko helburu azken finean. Ikastetxe publikoen autonomian sakonduko dutela hitzeman du sailburuak eta eskola segregazioaren aurkako itun soziala aurreratu du. Eskola segregazioaren aurka edo aurre egiteko itun soziala garatzeko unea da. Erronka potoloa daukagu, baina nik esango nuke aukera historikoa daukagula gure aurrean. Eta ausardiaz heldu beharko diogu egiteko honi. Etorkizune gizarte ereduaz ari garelako. Hori oso presente izan behar dugu. Azkenik Begoña Pedrosak azpimarratu du 13. legegintzaldiko lehentasunik garrantzitsuenetariko bat sinergiak bilatzea izango dela hezkuntza sailarentzat.
Eguerdi honetan berriz, Denis Itxaso etxebizitza eta hiri agenda sailburuaren txanda izan da. Itxasok Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza eskasiaren arazoa udalekin akordioak lortuta konponbidea izan dezakela adierazi du. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak etxebizitza babestuaren eskaintza 140 handituko duela baieztatu du, ahalik eta 7.000 etxebizitzetara iritsi arte. Recordemos que antes del estallido de la burbuja a la que antes me he referido. Gernikako estatutua betetzea eta estatutu berriaren negoziazioa dira legealdi honen hasierako ardatzak. Alderdi eta erakunde nagusietako ordezkariak gai horien inguruan zer jarrera duten adierazten ari dira negoziazioaren atarian. Itxaso atutxa esaterako EAJaren Bizkaiko buru batzarreko lehendakariak Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiari esan dio ez duela beto eskubiderik. Pedro Sánchez Espainiako gobernu buruak investidurako babesa lortzeko asmoz EAJarekin egindako akordioari erreparatzeko esan dio Onda Baskan egindako elkarrizketan. Atutxak ahalik eta akordiorik zabalena lortzeko lana egingo dutela esan du eta alderdiekin elkarrizketak urrian hasiko direla baieztatu. Yo creo que hay que hacer primero todo ese tránsito. Yo entiendo que hay, Osasun langileentzako karrera profesionala orokortu nahi du Nafarroako gobernuak sare publikoan. Sindikatuen aspaldiko eskaera da eta Nafarroako parlamentuan gaur onartutako legeari esker Osasun departamentuko 3.303 profesionali ezarriko zaie. Osasunbideko C eta D mailako 3.259 langileri eta Nafarroako Osasun Publikoko eta Lan Osasuneko Institutuko 54. Onuradunen artean barkatu dira erizaintzako teknikari laguntzaileak, erradiodiagnostikoko eta farmaziako profesionalak, zeladoreak eta laborategiko langileak. Eta osasun arloari jarraika, Manu Lezertua Arartekoak Radio Euskadin jakinarazi duenez, iaz, bezala, aurten asko dira Osakidetzaren inguruan herritarrek helarazitako kexak. Lezertuaren arabera, iaz arlo horri buruz jasotako erreklamazioen gorakadarekin oso harrituta geratu ziren eta aurten ere gehien igo den eremua da. Iragarri duenez, Osasun sailburuarekin bilduko da aurki kexen bilduma aurkezteko. Algortan 101 eraikina eraistearekin amaitu berritan, EAJak defendatu du Getxoko udalak uneoro legezkotasunaren arabera eta bere funtzionarioen irizpide teknikoaren arabera jokatu duela Algortan luxuzko pisuak eraikitzeko proiektuaren kasuan. Oposizioak ostera ondarea babesteko konpromiso falta salatu du eta sustatzaileari mesede tratua egiten diotela ohartarazi. Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu zuen atzo fiskaltzak. Prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioak zituen bere gain Urienek Zarauz lur konpainia publikoaren kudeaketak izandako irregulartasunak argitara eraman dituen kasu baten barnean. Nun gauden Zarautzen? Fiskaltzak Jon Urien Zarauzko alkateoia absolbitu du asteazken honetan prebarikazio administratiboko 2 delituren akusazioa erretiratu ostean. Zarautz lur konpainia publikoaren kudeaketan izandako irregulartasunekin lotutako beste auzipetua sozietate horretako gerente ohia da. Kenari Orbe eta gertakarien zati bat aitortu, alkatea errugabetu eta 2 urteko kartzela zigorra eta 5 urte eta erdiko gaitasun gabetza ezarri diote. Diru publikoa bidegabe erabiltzaren eta prebarikazioaren delitu jarretu baten egile izateagatik. Auzipetuak gertatutakoa onartu ondoren fiskaltzak prozedura judizialan bidegabeko atzerapenen aringarriak aplikatzea eskatu du, baita eragindako kaltea partzialki konpontzea ere. Izan ere eragindako kalteengatik Zarauzko udalari konpentsatu beharko dizkion 55.000 euroetatik 30.000 ordaindu ditu. Ondoren auzitegiak bertan bera utzi du kartzela zigorra epeka ordaintzeko geratzen zaizkion 25.000 euroak ordaintzeko baldintzarekin eta hurrengo 3 urteetan berriro deliturik ez egiteko baldintzarekin. Ministerio Publikoak kendu egin du alkateoi zarauztarrari egindako akusazioa. Akusatutako elementuak ez direlako agertzen, beste auzipetuaren egintzak ezagutzen ez zituelako eta gertakarietan parte hartu zuela egiaztatu ez delako.
Zarautz Lur enpresaren kudeaketaren irregulartasunak 2006 eta 2009 urten hartan gertatu ziren. Irregulartasun horiek lokalaren alokairua bikoiztuta ordaintzarekin, dietak ordaintzarekin, langileen gastuekin, bulegoen mantentzelanekin eta faktura batzuekin, eta lanak zuzenean lehiaketa publikorik gabe esleitzarekin lotuta egon ziren. Urienek berak alkate gisa jarri zuen salaketa 2011an fiskaltzaren aurrean Zarautz Lurreko gerente ohiaren aurka, irregulartasunak egin zituelakoan. Hasiera batean epaiketa 3 egunetan egita aurre ikusita zegoen joan den astelehenetik asteazkenera bitartean, baina bi aldeak ados jarri zitezkenez auzitegiak bertan bera uztea erabaki zuen lehen egunean, asteazkenean berriro ekiteko. Bertan bi auzipetuek bakarrik deklaratu dute eta fiskaltzaren galderei bakarrik erantzun diete. Orduan Urienen aurkako akusazioa kentzeko eskatu da eta hasieran Zarauzko Lurreko gerente ohiarentzat eskatzen zuen 10 urte eta 4 hilabeteko kartzela zigorra murrizteko. Aldaketa horiekin ados daudela iritzita auzitegiak absolbitu egin du Zarauzko alkate ohia beste auzipetuari ezarritako zigorra jakinarazi ditu eta gaia epaiaren zain dagoela adierazi du. Artaxoako lixibatuaren auzian sorpresarik ez. Lakuak ez du erraustegia zigortuko Nafarroako gobernuak hala eskatu arren. Eusko Jaurlaritza ia guztiz eraberritua aurkeztu zuen Imanol Pradales lehendakari berriak udan, baina baziren aurpegi ezezagun batzuk. Mikel Jauregi da horietako bat, industria, trantsizio energetiko eta jasangarritasun sailburu berriaren argazki soil bat aurkitzea bera zaila baitzen duela hilabete gutxi. Atzo egin zuen bere lehen aurkezpen handia eta legealdiko helburu nagusiak aletu zituen. Halere hori ez zen izan haren lan bakarra. PPek egindako galdera bati erantzun behar izan baitzion idatziz. Artaxoako lixibatuen auziari buruzkoa zen galdera. Izan ere, uztailean Nafarroako gobernuak 50 horretik gorako txosten bat aurkeztu zion Eusko Jaurlaritzari ekondakin enpresaren irregulartasunak azalduz eta zigortzeko prozedura bat abiatzeko eskatu zion. Bada Jauregi Karantxa Tapia Oinordekoaren bide beretik jarraitu du PPri erantzun baitio enpresak ez duela arau austerik egin. Antzeko zerbait esan zuen Eusko Jaurlaritzak uztailaren amaieran Nafarroako gobernuari azaldu baitzion txostenak irakurri ostean ez zuela arau austerik antzeman hondakinen ekoizpenean. Nafarroako gobernuaren salaketak gezurtatu ditu beraz Jauregik, baina elkarrizketarako prest agertu da Pradalesek duela gutxi egin moduan. Zehazki esan du prest dagoela informazioa trukatzeko bileraren bat egiteko. Auzia epaitegietan dago, 2023an Gipuzkoako fiskaltzak salaketa jarri baitzuen Gurasos plataformak ezagutarazitako datu batzuen arira, non lixibatuen bidalketa irregularrak salatzen zituen. Auzia, halere, 2025erako luzatuko da, Guardia Zibilak ez baitu oraindik txostenik igorri. Abeltzaintza estentxiboaren eta Otxoaren arteko elkarbizitza bermatzaldera Otxoa kudeatzeko planaren proiektua ondu du Eusko Jaurlaritzako Industria, Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun sailak. Euskal Autonomia Erkidegoko buletin ofizialak atzo argitaratu zuen egitasmoa eta gaurtik aurrera alegazioak egiteko hilabeteko epea egongo da behin betiko onartu aurretik. Alegazioak jasoko ditu nekazarien erreakzioa ikusi eta gero, planak Otxoa lurralde osora zabaltzea sustatzen duela eta mendiko abeltzaintza alboratzen duela salatu dute eta sindikatuek elkarrekin kaleratutako ohar batean. Otxoa inposizioa da Euskal Herriko nekazarien elkartasunarentzat eta Euskal nekazarien batasunarentzat.
Ipar Euskal Herriari dagokionez, Mikel Karrera eta Saioa Sánchez euskal presoei DPS estatusa kentzeko eskaera zabaldu du Colet Capdeville Fronte Popular berriko kideak. Kategoria hau bereziki zaindutako espetxeratuei dagokiena da. Frantziako asanbladan dauden 3 euskal diputatuen izenean plazaratu du eskaera Capdevillek. Madame la Contrôleure, vraiment je vous félicite pour la qualité de votre travail. Et avez-vous remarqué quand même que depuis quelque temps, le recours à la garde à vue devient la règle par rapport à l'audition libre? Et je termine par un vif questionnement qui est lié à ma circonscription. Je suis élu au Pays Basque. J'associe Peyo Dufo et Iñaki Etxaniz qui sont mes collègues de ce territoire. Et je vous alerte sur la situation de 2 prisonniers basques, dont une femme, qui ont toujours le statut de DPS, c'est-à-dire détenu particulièrement surveillé, alors que ce statut est totalement incompréhensible au regard du processus de paix qui a été enclenché depuis de nombreuses années au Pays Basque, et je vous saisirai d'ailleurs officiellement. J'attends avec impatience, intérêt en tout cas, votre saisine sur vos prisonniers basques. Guztira 2.500 euro ordaindu beharko dituzte Aiaraldeko 5 emakumek iazko azaroaren 30ean egin zen greba feminista orokorragatik. Aiaraldea.eus edabideak jakinarazi duenez, ertzaintzak mozalege aplikatu die emakume horiei. 600 euro ordaindu beharko dituzte eta 5garrenak 100. Greba batzordeak eman du gertatutakoaren berri eta zehaztu du litekena dela isun gehiago iristea. Azaldu dute zigortuetako 4 Amurrioko Tubacex lantegiaren aurrean egindako mobilizazioan parte hartu zutela. 5garrenak berriz grebaren berri emateko agerraldi batean parte hartu zuen, baina agerraldia baimendutako tokian egin ez dela argudiatuta jarri zion isun hartzaintzak. Zaintza lanak emakume eta pobreziaren sinonimo dira. Muchas mujeres migradas vivimos situaciones graves de explotación. Sostenga ezina da eredu hau. Donostian frankismoko biktima komentzeko dagoen eskultura berriz interpretatzeko eskatu du Pepek. Altxamendu frankistako kidek eraildako 400 pertsonen izenak agertzeaz gain, milizia errepublikarrek estatu kolpearen osteko egunetan hildako 250 pertsonen izenak ere gogoan izatea nahi dute Donostiako popularrek. Frankismoaren biktimen omenezko eskultura bat berrinterpretatzeko eskatu dute Donostian. Igentea kalean dagoen dual monumentua da. 400 zulaketa ditu altxamendu frankistak hildako 400 pertsona gogoratzeko. Eta orain Pepek milizia errepublikarrek estatu kolpe frankistaren ondorengo asteetan hildako 250 biktimen izenak gehitzea eskatu du. Donostiako giza eskubideen batzordea Peperen proposamen hori eztabaidatzen ari da. Proposamen horrek Donostiako udal gobernuari eskatuko dio dual eskulturak 2014an erekitakoak ez dituela aintzat hartzen Donostiako gerra zibilaren biktima guztiak. Dual eskultura Amaia Mateosek eta Tomas Villanuevak egindako obra da, Juan Carlos Izagirre alkatetzan zegoenekoa. Udalindar politiko guztietako ordezkariek bertan zirela inauguratu zen, Pepe Barne. Alderdi horrek orain baina obraren zentzuari buruz galdetu dio alkateari. Ea zergatik ez ziren sartu Donostian gerra zibilan hildako guztiak igentean kokatu zen dual monumentuan. Hori da Borja Korominas Pepeko bozeramaileak sinatutako interpelazioaren 7 galderetako bat. Memoria demokratikoari buruzko indarreko legea betetzeko beharrezkoak diren neurriak har daitezen eskatu dio Eneko Goia alkateari. Lege horrek ez omen baititu bereizten gerra zibileko 2 aldeetako biktimak. Bestela legea ez betetzeagatik monumentuak kentzeko eskatu dute popularrek. Horren aurrean Juan Carlos Izagirre Donostiako alkate ohiak orain Bilduk Donostian udalan duen bozeramaileak esan du Peperen proposamena provokatzailea, errespetugabea eta onartezina dela. Araban, memoria demokratikoaren inguruko aferak aurrerapausoa eman du izanen ere, atzo kendu zuten Gasteizen oraindik ikusgai zegoen azken armarri frankista. Ola Gibel kaleko justizia jauregi zaharreko aurrealdean zegoen berau kokatuta 1954 geroztik. Asteazken honetan kendu da Gasteizko kaleetan ikusgai zegoen azken armarri frankista.
Gasteizko memoria demokratikoarentzat eta diktadura frankistaren aurka askatasunaren eta demokraziaren alde borrokatu zuten 100 gasteiztarrentzat egun garrantzitsua dela adierazi du Marisol Garmendia Espainiako gobernuak Euskadin duen ordezkariak. 1953 urtetik zegoen armarri frankista Gasteizko Olagibel kaleko Justizia Jauregi zaharraren fatxadan, eta honen zaharberritzea aprobetxatuz kendu dute. Memoria historikoaren legeak frankismoarekin lotutako ikurrak kentzeko betebeharra ezartzen du hain zuzen. 2018 eta 2020 urteen artean, hainbat etxebizitza eraikinetan zeuden plaka frankistak kentzeko kanpaina egin zuen Gasteizko udalak, eta Olagibel kalean kendutako armarriarekin gutxi dira Gasteizen gelditzen diren ikur frankistak. Izan ere, Jose Lejarreta alkate frankistaren omenezko kale bat oraindik dagoela gogorarazi du Garmendiak, eta oihal batekin estalita dagoen katedral berriko ikur frankista ere. Iruñeko udalak etxegabei laguntzeko plana aurkeztu du aste honetan. Proiektu honen arabera, bikoiztu egingo du kolektibo hau hartatzeko bideratutako diru laguntza kopurua. Etxebizitzaz gain, formakuntza, jantoki sozialak edota zaintza ere jorratuko dituzte plan berri honetan. Iruñeko udalak ia bikoiztu egingo du etxerik gabeko pertsonak hartatzeko inbertitzen duen dirua. Etxegabei laguntzeko planaren barruan eginen du inbertsioa udalak. Etxebizitzaren auzia zarago, hainbat proiektu jaso dituzte formakuntzaren, jantoki sozialen, zaintzaren eta osasunaren eta enpleguaren esparruetan. Udalak nabarmen handituko du aterpetako eta ostatuetako gastua, alik eta pertsona gehien hartu alizateko. El año 2024 de 3,2 millones de euros frente a los 1,77 millones del pasado 2023, lo que va a suponer un incremento del 80% de la inversión destinada a las personas sin hogar. Esto ha permitido atender ya a más de 1.500 personas que han realizado hasta 6.000 pernoctaciones en los diferentes dispositivos municipales. Neguko hilabetei aurre hartzeaz ere mintzatu dira zinegotziak, hotz boladak ekiditeko. Iazko negua baino hobea izatea aurre ikusten dute, naiz eta iaz erabili zuten González Tablas eraikina ez den eskuragarri egonen aurten. Behin-behineko eraikina zela gaineratu dute, baliabide falta dela eta. Azkenik gizartekintzarloko zinegotziak emaniko datuen arabera, etxegabetzeen planaren barruan, 2024an udalak 1524 pertsona hartatu ditu momentu honetaraino. Etxe bat izeneko programan 60.000 euro inbertitu dituzte. 9 etxebizitza atonduko dituzte 25 eta 30 pertsona bertan egoteko. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatuek bilera eskatu diote Maria Txibite presidenteari benetako negoziazioa aurrera eramateko. Asmoz erakunde guzti hauen esanetan. Horrez gain, irailaren 26an mobilizazioak izango direla jakinarazi dute eskualdetako hiriburuetan. Nafarroako irakaskuntza publikoko irailaren 26ko greba batzordeak bilera eskatu dio Txibite lehendakariari benetako negoziazioari bide emate aldera. Nafarroako hezkuntza publikoko sindikatu guztietako ordezkariek prentsaurreko eman dute Iruñan eta bertan jakinarazi dute datorren hilaren 26ko grebari begira sortutako greba batzordeak eskaera formala erregistratu duela Nafarroako gobernuko lehendakariarekin batzartzeko. Sektorean egin beharreko hobekuntzen inguruan benetako negoziazioa bultzatzeko helburuarekin. Gainera, sindikatuek aurreratu dutenez, irailaren 26ko goizean mobilizazioak izanen dira eskualde buruetan, eta arratsaldean manifestazio eginen dute Iruñean. Badaramatzagu hilabeteak, baina hilabeteak Nafarroako gobernuarekin negoziatu nahian. Eta parte hartu dugu, borondate honez, proposatu egin zaizkigun lantalde guztietan. Eta erantzuna izan da hutsaren hurrengoa. Erantzun eskasa horren ondorioz eta departamentuaren jarrera itxiaren ondorioz, etorri da mobilizazio. Iragan irailaren 6an erregistratu zuten sindikatuek greba deialdia. Ekainaren 27ko prentsaurrekoan lan uztearen data aurreratua zuten gainera. Baina ordutik hezkuntza departamentuko zein Nafarroako gobernuko inor ez da beraiekin kontaktuan jarri. Horregatik, atzo bertan ere erregistratu egin genuen eskaera bat
Hezkuntza Departamentuan eskatzeko greba komite eta mariachi biteren arteko bilera bat benetazko negoziazio bati ekiteko. Bitartean, ikasturtea hasi zenetik, hainbat mobilizazio egiten ari gara, ikastetxe publiko guztietara joaten ari gara, asanbladak egiten ari gara, ehunka edo irakaslerekin elkartzen ari gara, eta beraien ahotik ere entzun zein diren beraien kezkak, eta esan behar dugu, aho batez babesten ari direla gure aldarrikapenak. Irailaren 26an Nafarroako Hezkuntza Publikoak egun bizi duen egoeragatik duten ezin egona jarri nahi dute agerian irakasleek. Lan usteaz landara, goizean mobilizazioa izanen dira Altsasun, Elizondon, Lizarran, Iruñan, Tafaian eta Tuteran. Eta arratsaldean manifestazio bakarra egin dute Iruñan, 6etan Gurutze plazatik abiatuta. Nafarroako gizarte osoari manifestazioan parte hartzeko deia egin diote. Arabako Foru Aldundiak bertan behera utzi du Solaria enpresak aurkeztutako 3 proiektu fotovoltaiko. Aldundiaren esanetan lurraldeko nekazaritza eta abeltzaintza lurrak kaltetuko dituzke ekimen hauek. Arabako Foru Aldundiak atzera bota ditu Solaria enpresak aurkeztutako 3 proiektu fotovoltaiko. Naturan, nekazal lurretan eta lurralde antolamenduan oso kaltegarriak izan daitezkelako. Zierbena Solar 2, 3 eta 4 proiektuak dira Aldundiak baztertu dituenak. Herribera Beitian, Zigoitian eta Iruña Oka eta Gasteiz artean eraiki nahi ziren parke fotovoltaikoak hain zuzen. Solariak 30 parte fotovoltaiko eraikitzeko asmoa dauka Araban, eta hauek izan dira aurkeztutako lehendabiziko 3 proiektuak. Trebinun aurkeztutako beste proiektu batekin batera. Ingurune jasangarritasun eta natura ondarearen zerbitzuak eta nekazaritza sailak Solariak aurkeztutako ingurumen inpaktuari buruzko ikerketak kalitate baxukoak direla argudiatu dute, gabezia eta akats nabarmenak dituztela adieraziz. Foru zerbitzu hauen esanetan 3 proiektuak kalte kritikoak izango lituzkete nekazal lurretan eta ingurumenean. Bestalde Solariak proposatutako 100 kilometroko goi-tentsioko linea zalantzan jarri du Aldundiak. Herribera Beitiatik Bizkaiko Zierbenaraino eraikiko litzatekeena. Energia isurtzeko kokalekuak ausortzen den lekutik gertuago bilatzea proposatu dio Aldundiak Solariari. Araban proposatutako 3 proiektu hauentzako gehiegizkoa delako Solariak egindako planteamendua. Nazioartean koordinatutako eraso berri bat jasan dute Libanon. Atzo jaso zen gertaera eta oraingo honetan 100 walkie-talkiek egin zuten aldi berean eztanda. Azken datuen arabera 20 hildako eta 450 zauritu sortu ditu ekintza honek. Badirudi Israelek aurrera eramandako erasoa izan dela hau ere, gobernu sionistak oraindik ere konfirmatu ez duen arren. هيدا الجهاز هو كان مفصول عن البطارية انفجرت كانت حده. Europako Parlamentuak Edmundo González Urrutia oposizioko burua Venezuelako presidente legitimoa eta demokratikoki aukeratua izan zela onartu du ostegun honetan Europako Alderdi Popularraren baiezkoarekin, ultrakontserbadoreekin eta eskuin muturrarekin aurrera atera den
testu ez lotesle batean. Ebazpenak aldeko 309 boto, kontrako 201 boto eta 12 abstentzio jaso ditu, eta Maria Corina Machado, Venezuelako indar demokratikoen liderra dela onartu du. Horrez gain, Europar Batasunari eta bere estatukidei kanpo politikan eskumena dutenei González aitortzeko eskatu die. Europar Batasunari dagokionez, tabakoa erretzea gehiago mugatzen saiatzen ari da Europar Batzordea. Organu betearazle honek leku publikoetan erretzea debekatzearen aldeko eskaera plazaratu du. Hala nola, tabernetako terrazetan, igerilekuetan edota parketan. Europako batzordeak tabernetako terrazetan, parkeetan, garraio publikoko geltokietan eta beste espazio ireki batzuetan erretzea debekatzea proposatu die Europako gobernuei. Europar Batasuneko biztanleak eta batez ere haurrak eta gazteak besteen kearen eta isurik kaltegarrien eraginetatik babesteko eskatu du Bruselak. Kerik gabeko ingurunei buruzko politikak aire zabaleko funtsezko eremuetara zabaltzea proposatuz. Eremu horien artean sartzen dira besteak beste aire zabaleko jolasguneak, igerilekuak, tabernetako terrazak, osasun eta hezkuntza instalazioetatik gertu dauden aire zabaleko eremuak eta autobus geltokiak. Naiz eta oraingoz bakarrik proposamena den eta osasun politiken gaineko eskumen esklusiboa herrialde kideen esku dagoen, Bruselak helburu hori bere estrategia nazionaletara eramatea animatzen ditu Europar Batasuneko gobernuak. Kulturarloan badirudi aste hau hainbat euskal musika talderi agur esateko momentua izaten ari dela. Oraingo honetan Gatibu talde bizkaitarraren txanda izan da. Atzo jakinarazi zuten 25 urteko ibilbideari amaiera emateko intentzioa. Azken kontzertua Beken izango da 2025ko abenduaren 13an. Ondino ez da amaitu. Beste behin, zuen argizen Gatibu izango gara. Elkartuko gara azken aldiz, eta kolorez jantziko dugu gure gada. Argiz etorriko da taula ganera, eta bizotzaren taupadak eunera joango dire. Zoro moduen jarriko gara, azke maitxeko dugu, azke bizi. Bizkaiarena beteko dugu, eta betiko moduen amaitxuko dugu, zuei lorak eskaintzen. Baina zuek segi dantzan, bizotza zuten deko zuen bitxartien barrezoro hartien, eta batezbe, bizi, topera bizi. Joan etorri bet da gure bizitze eta une honek. Baina bizotzak ez dugu zurrek esaten. Martxa, ari jaku eskatzen. Txoko txiki bat izen zara Gatibu. Ezin izango zaitugu inoz astu. Baina, heldu da ordue. Agur esan barik, bagoiez. Ikasturte berriarekin batera, Gaizka Izagirre pantaiak euskarazeko kidea dugu, berriz ere pantaiaren beste aldean ikus-entzunezko hainbat gomendiorekin. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz beste denboraldi batez, pantailetan euskaraz dagoen eskaintza nabarmentzera. Lehen bideo berezia izango da, izan ere Donostiako zinemaldiko bezperan gaude, eta bertan ere euskarazko edukia topatuko dezue. Zuzendari berriak sailean, azken erromantikoak. Txani Rodriguezek idatzitako izen bereko eleberriaren gainean David Pérez Sañudok zuzenduriko lana. Zinemira kalean 3 dokumental, Amaia Merino eta Ender Iriarteren indarkeriaren oihartzunak, Naia Laka Arrizubietaren 8 infinitura, eta Pello Gutierrezen erreplika. Belodromoan, nola ez, goazenen 11. denboraldiko lehen atalaren estrainaldia izango dugu. Aurrentzako zinema sailean, naiz eta Zine Euskadirekin zineman estrainatu diren 6 film euskeraz bikoiztuak topatuko dituzue. Sail ofiziala osorik euskeraz azpidatzia ikusteko aukera dago. Hemendik bizpahiru film gomendatuko ditugu. Gia Coppolaren The Last Showgirl, El lugar de la otra, Maite Alberdirena, eta The End, Joshua Oppenheimerrena. Eta gogoratu euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webgunean sartu behar duzuela. Urrengo astean. Fracture musika taldearen azken diska aurkeztuko digu gaur Koldo Otamendik. Konta iguzu, Koldo? Irairarekin batera, bueltan da musika zuzenean telebista saioa. Dagoeneko 8. denboraldia abiatuko dugu, hemen 11 telebistan. Eta beti bezala, ostegunetan ikusi ahalko duzue gure saioa, gabeko 10 aurrera. 11 telebistako pantaietan, bai eta sare sozialen bidez.
Denboraldia indartsu hasiko dugu. Lehen taldea Frakture izango da, Bilbo ingurutik datorren Traskore taldea. 2019an eman zituzten lehen pausoak, aurretik beste hainbat musika egitasmotan ibiliak. Izan ere, taldearen abiadura azkarra izan da. Aurretik egindako bideak talde berria osatzean asko lagundu baitzuen. Musikalki taldekideak ohituta zauden olako giroetara. Euskal Herrian Anestesia edo Esea bezalako taldeak aipatzen dituzte. Kanpora batez ere Sepultura. Traskore giroak aipatu ditugu, baina izan ere talde honen bizitzan garrantzi handia dute hardcoreak, punkak edo metalak. 2020 urtean grabatzen dute lehen maketa, eta lehen maketarekin batera zuzenekoak eskaintzen hasten dira. Pandemiak bertan bera utzi zuen kontzertu bira, eta gerora berriz ere entsegu karela sartu zen taldea, kantu berriak konposatzera. Eta abeslari aldaketarekin ere kantuek beste norabide bat hartzen dute. Batez ere ahotsetan, askoz ere oldarkorragoa, askoz ere zuzenagoa. 2024 honetan grabatzen dute lehen diskoa. Gitarrak eta basuak taldearen entsegu lokalean grabatzen dira. Bateriak eta ahotsak berriz, Usurbil herriko Aritz Arregi estudiotan, Aritz Arregi soinu teknikariarekin. Diskoaren nahasketa eta masterizazioa berriz, Ultramarinos estudiotan egiten da, Victor Garziaren eskutik. Lehen disko honetan 11 kantu bildu ditu taldeak, horietako 5 dagoeneko ja lehen demoan agertzen zirenak. Kantu berrietan nabari da norabide berri bat, taldea hazi egin da, eta zuzenekoek indarra eman diote egitasmoari. Izan ere, abeslari berriak ere norabide berriak ekarri ditu, eta taldea sendotu egin dela esan daiteke. Vinilo formatu ederrean argitaratu dutelanan, eta sarean ere eskuratu daiteke hainbat banatzaileen eskutik. Diseinu ederrean jantzita dator, Cosmic Tentacles artistak egindako artelan izugarriaz. Barneko karpetan taldearen argazki pilo bat eta kantuen letrak. Izan ere, kantuen letrak dira taldeari nortasun ematen dioten beste ezaugarri bat. Hitz zuzenak eta gordinak dira, errealitatearen parekoak. Alde batetik kantu politikoak aurkitu ditzazkegu, fasisten aurkako kantuak edo Inigo Kabakaz gogoan ekartzen duen kantu bat ere. Bestetik gai pertsonalagoak ere barrenatu dituzte, esaterako antsietatea ari diren kantuak. Taldearen musika bidean badira bi mugarri. Alde batetik pasaren urtean Resurrection Fest jaialdi ezagunean hartu zuten parte. Bestetik abuztu honetan Bilbo Rock aretoan eskaini zuten emanaldia, non aretoa guztiz bete zuten Bilboko erakustaldiaren barnean. Izan ere, diskoa disko zuzeneko taldea da Frakture. Hala diote behintzat taldekidek, bertan estandarazten direla kantuak. 2024 urte bukaera bero dator taldearentzako. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da banda, eta aurrera begira hainbat emanaldi hitzartua dituzte. Horien guztien berri izateko taldearen Instagram kanala bisitatu dezakezue. Esan bezala, gaur gauean, 10:00 aurrera, hemen 11 telebistan, Frakture taldearen musika. Kultur arloari jarraiki ona gure proposamena ikusgai dago Getxon Bizkaiko musikari tradizionalak erakusketa. Ezagutu dezagun. Getxon da 11 telebista, Bizkaiko musikari garrantzitsuenetako batzuren berri izateko. Hamaika izan dira historian zehar lorratza utzi duten musikariak, hori dela eta Itxardo dantza taldeak Bizkaiko musikari tradizionalak izeneko erakusketa jarri du ikusgai Romo kulturretxean. Aitzola Aretxabaleta eta Asiar Bilbaorekin egin dugu hitzordua. Esposaketa honetan, 5 instrumentu, euskal instrumentu nagusienak oinarri hartuta edo direla txistue, teketiza, soinu txiki, albokia, dultzaina eta panderu horrek hartuta,
bakotxetik hartu dugu 3 interpretatzaile edo 3 musikari, eta horrekin sortu dugu 15 interpretatzaile edo 15 musikari hauen esposaketa osatu dugu. Beraien instrumentuakaz, beraien pasadizoak, historia, argazki, bideoak, planetarik ikusi alduguz. Erakusketa Bizkaiko musika tradizionalaren bihotzera egindako bidaia da, zenbait mito omentzeko asmoz. Mitoa omen da bere entzute edo ospe handiagatik eredu bilakatu edo historiara sartu den pertsona. 15 aukeratu dituzte, beste horren beste, egon badaudela jakitu. Maurizi asko aipatzen da, edo badauz batzuk inderroriko jude birena, baina beste hainbat eta hainbat ahaztuta dekoguz. Eta orduan, uste izan dugu utxune hori betetu behar zala eta aukera bat bazegola, gauza nobedoso bat barri betiteko, eta esaten dugunean Bizkaiko musikari tradizionala susterretara joatea hori da. Hartutea gure referente, gure esentzia, musika tradizionala esentzia uste izan dugun pertsonaiak, eta zabaldutea, mundu guztieri ezagutaraztea, nortzuk izan diren, non jo izan deurien, zelako bizitza eukin deurien, zelako harremanak, zelako instrumentuek, eta mundu guzti hori erakustea, hori izan da gure helburua. Horretarako baina dokumentazio prozesu luze batean murgildu dira Itxartu dantza taldeko kideak. Prozesu luzea eta oso polite izan da, luze eta polite. Denbora erandozku, baina ondo onda. Nik esango nenke, indo gule, lau parte dauzela. Batetik dau, trabajo de campo edo. Hau izan dago, denpore asko, disfrute egin dugu, izan dago familizek asegon, ikertu, hori galdera, jose barritxak atara, hori izan da parte bat, hemen daben material guztize, agertzeko. Eta orduan, hasieratik familiak jarri ginen kontaktuen, 15 sendiekaz esango dugu, hasiera baten zaila izan zen, batzukaz zailtasun gehiago ginen duen, beste batzukaz baino, eta beraik batxarrak egin, berain etxetara hurbildu. Hartu duguz, guazen esaten jakintxu batzuk, tresna bako txan, hor dauz Jon Gaimende dutzainegaz, Sabin Bikandi txistuegaz, Roberto Etxebarrekin duzku pandero eta triki, Tainaki Lezkano txibizen zeniek albokan lagunduzkoe. Eurek horretan gidatu gaitue. Gero Getxoko udaletxeagaz, kulturetxeagaz harremanetan ipini ginen hasieratik, laguntza eskez, aurrekontuan edo materialak eta bar lortzeko, diputazioagaz bebai. Eta prozesu hortan, danon elkarren artean, eta gero beste erakunde batzuetara joz bebai material hori jasotzeko. Taldi ebre batez behin informazio egun duzkue, euren artean Andramari egon da, bere dago aiko, lagundu duzkue, eta gainera jungaren lekure laguntzako dugu. Eta denon artean, lortu izan dugu materiala, familiakaz, elkarteakaz, danon artean, baso datu ezberdinetara behar jo izan dugu, liburuetara, eta denon artean, prozeso guzti hortan zehar, amalgama hortan dana jaso, interesatzen daguna hartu, eta hau izan da azken produktua. Initela, ez bakarrik informazioa eta golorbea erakargarri genetorri daitela, eta horrendik aurrera, emetik kanpora erateko hori promozioa. Hor Mikel Rikoren laguntza dugu dugu, eta emetik aurrera aukiko dugu zeube basauzie hau ataraten, eta baia alik eta udal eta erakunde bizkaikoak, udal eta erakunde egin eta eraldu guneroan. Eta hainbeste dokumentu eta materialarekin asko dira aurkitutako bitxikeriak. Esango txuet, bitxikeri ni mundu, adibidez, albokan mundutik nator, nik alboka jotzen dut, guztetan jat, eta gu bagenekin, Leon Bilbaoek erabitze zeuela adibidez, bere bularreko ule bat sartzen zeuela fitan barruen, kainaberazko fitan horre sartzen zeuen erraduran, zulotxoan sartzen zuen, vibrazioa handia baiteko eta soinua ateratzeko, beto ateratzeko. Eta bitxikeri izen zen, elkartu ginenean Leon Bilbaoen alabiagaz, Elena deitzen dana, Elenak eskaini izan jozkuzen albokak ona esposaketara ekarteko, eta non ikusi genduen albokan barruen eta fiten barruen Leon Bilbaoen ule bat zegoela. Eta orduan bertan, aukera izan genduen, ikusteko, hau esaten zana egie da, erabiltzen zuen eta hemen dekogu proba, eta gaur egun esposaketan bertan aukera dekogu Leon Bilbaoen albokan barruen, fiten barruen, bere ule bat ikusteko. Zeberion jaioa, 1904 jaioa
Da, 12 urtegaz hasi nintzen fandero joten Joaquin Goti, Jose Rotaetxe da Juan Txapelegaz. Beko zuet eukiten zeuen, beko zuen etxean edo berotu iten zeuen, panderue, eta gero jateko plazatara eta errezau joteko edo berak erreztasun gehiago hasiteko truko hori iten zeuen, eta panderu hau, eta hori, beko zuen berotute zeuen, hori da beste anekdotatxo bat edo gauza kurioso moduen. Hau da berak erabiltzen zeuena. Bitxikeri, dokumentu eta objektu guztiek daukate balio esanguratsua. Ez nek aipatuko berezi bet. Ez nek aipatuko, ze nik uste dut famili bakotxak eta musikari bakotxak badeko denak errespeten merezi deurie, bakotxak bere importantzia edeko, eta nik uste dut ez da, balore sentimental hori oso relatiboa dela. Ezin dugu esan aipatu bat beste bat baino gehiago. Danontzak gure ustez danak dekie garrantzie. Izan zirelako dira egun ere txistulari, soinu jole, dultzainero, pandero jole eta albokari, izan ere Bizkaiko musikari tradizionalek altxorrak utzi zituzten oinordekotzan, garaiotan helburu bakarra bazuten ere. Eurak izan dire gure musika tradizionalaren esentzia edo oinarri, eta oso importantea dela, zentzu hortan beraik egin zeurien lana bere garaian, bakotxak bere instrumentuagaz, bakotxak bere alorrean, baina danak euskal folklore eta euskal kulturaren alde, eta besteekiko edo beste herri batzuekiko ezberdina bagara bebai, honegaitik da, ez? Badeko guzelako gure mito, gure leyendak eta gure musikari tradizionalak hau mantendu izan deurinak, eta beste leku batzutan ez dagozenak. Sarri askotan emakumeak bigarren mailara bazterturik egon arren, talentua, sormena eta grina eman zioten Bizkaiko musikari, eta batzuetan gutxietzi egiten ziren funtsezko rolak betetzen zituzten. Egia da, trikitiza edo albokia edo txistu eta gizonezkoetan gehian ematen zala lehen. Badago kasu konkretuat panderu dela, bai Romualda eta Felisa eta Maurizia eta emakumeak zirela, akompainamendu plazetan eta emakumeak egon ziren, eta indarra hori hartu zeurien. Buke historian edo bibliografian sakondu izan dugunean, ikusi dugu, ez hori gertarako lan izan ziren, gizonezkoak ziren batez instrumentuetan ibiltzen ziren, plazetan behintzat, eta kantari eta kalean, eta emakumeak pandero jole moduen eta koplari moduen, ez? Koplari lagunduten albokiari edo trikitizari, koplak abestuten kantetan. Bizkaiko musikariak ahanzturan erori ez daitezen antolatu dute itxartukoek erakusketa, ibiltaria izateko esperantzarekin. Hau da, ondare bat geratzen dela guretzako, Euskal Herrian, eta edozein munduko edozein lekutik, egungo teknologiakaz, edo nor sartu lehela. Agurraite eta jamai agur guzti hori, haupa Maurizia! Arrasatera goaz asteburuan, larun batean ospatuko baitute bertan, aurrera bolie eguna ekimenaz hitz egiteko, gurean izan genuen atzo ekimenaren kidetako bat. Adi. Arrasatera goaz beste urte batez aurrera boli eguna antolatu baitute herrian, irailaren 21 izango da, larun batean, aurten ere eskaintza politikoa eta soziala uztartuz. Ekimenaz hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Lierni Etxebarria Mondragon aurrera bolie ekimeneko kidea. Kaixo Lierni? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon zuri ere. Ez da herrian ekimen hau antolatzen duzuen lehenaldia, konta iguzu, nondik dator? Bai, aurrera boli herri ekimena 2022an abiatu genuen memoria ariketa baten baitan, eta aurrera bolie zen Txomin Iturbe kasko erabiltzen zuena eta Arrasaten oso ezaguna dena, eta iruditu zitzaigun balore simboliko oso handia zuena. Ekimen honen helburua edo bazen 60. hamarkadan markatu belaunaldi oso batek Euskal Herrian abiatu zuen pizkunde horri edo gaurkotzea eta bultzada bat ematea, eta horretaz gain baita memoria historikoko ariketa bat egitea eta memoria historiko hau oroitzeaz gain belaunaldi berriei edo hurbiltzea. Eta ekimen horren baitan hasi ginen antolatzen aurrera boli eguna,
aurrera golia egun honek edo balio digu balore horiek testuinguru politiko batean jartzeko eta aurreko ikasturteko ekintza txikiak edo garaipenak ospatzeko eta hasi berri dugun ikasturte politiko berrirako indarrak hartzeko edo. Aurrera gore aipatuko dudan bezala, gaude momentu honetan testuinguru nahiko ezagonkor batean, eta horregatik interesgarria iruditzen zitzaigun atzera egitea, aurreko ikasturtean egindakoak ospatzea, aurrera indarrez egin ahal izateko berriro ere. Iragan astean, prentsaurrekoan esan zenuten bezala, jauzia egiteko unean zaudete, esan berri duzunari tiraka jauzia aurrerantz egiteko, ezta? Hori da, bai. Arrasaten ere bagabiltza lanean ere modu ezberdinetan, feminismoan, kulturgintzan, euskalgintzan, gazte esparruetan, elkartasunean, eta bai iruditzen zaigu, hainbat esparrutako lanketak eta borrokak egin ditugula azken urteetan eremu hauetan, baina oraindik ere badaukagula zer egina eta beste jauzi bat, bultzada bat eman nahi diagula esparru hauei. Arrasate eta Euskal Herri aske bat, burujabe bat nahi dugu, berdinan arteko herri bat, eta horretara bidean edo goaz, eta Arrasatetik ere bultzada emango diogu horri. Eta horretaz hain ikusten genuen nazio mailan ere badela edo badagoela orain aukera herri gisa nazio aitorpen prozesuan ero aurrera pausoak emateko eta horri ere bultzada edo jauzi horretan ere lagun izan nahi dugu Arrasatetik eta horretan arituko gara. Bide horretan, egitarau aberatsa prestatu duzue, Guerdiko 12etan hasita bermut politikoarekin, non izango da eta noren eskutik? Bermut politikoa Irati topalekoan egingo dugu goizean zehar, bertan sortuko Kizkitza Gilda San Vicente Gurrutxaga, Labeko Iratxe Delgado Arribas eta Ernaiko Junei Hartzal Mandoz izango ditugu, eta hainbat gai jorratuko ditugu bermut politikoen baitan. Lehen esaten genuen bezala, garai ezagonkorrak bizi ditugu, eta ikusiko dugu pixka bat Euskal Herritik bizi dugun egoera hau nola eta nondik irakurri dezakegun eta zeinekin bide egin ditzakegun, eta horren baitan hitz egingo dugu esaterako etxe bizitzaz, langileen bizi eta lan baldintzen inguruan, hitz egingo dugu gazteen prekaritatearen inguruan, baita momentu honetan Ernai Gaztean titulakundea ekonomikoki itotzeko martxan jarri duten operazioaren inguruan, eta burujabetzaren beharraz, edo etorkizunera begira ditugun erronken inguruan ere. Gai desente izango dituzue ordua mintzagai, alor ezberdinetatik tiraka arituko zarete, herritik herriarentzat antolatu duzu egitarau osoa, eta horren erakusle da esaterako Bazkari herrikoia. Bai, azpimarragarria iruditzen zaigu, edo, komentatzea, egun osoan zehar txandak egingo dituzten pertsona guztiak bolondrez lanetan aritzen direla, eta Bazkaria ez da salbuespen, bertan lan egiten duen lantaldea ere bolondrez lanetan aritzen da, eta horregatik iruditzen zaigu aurrera bali eguna badela, indar komunitario handia duen egun bat, eta guk auzolanaren eta konpromisoaren egun bezala ere ikusten dugun egun bat. Goizeko hitzaldi politikoaren ostean, nagusiki kulturarekin loturiko egitaraura egingo dugu salto, Bazkaloste musikatuarekin, zehazki, konta iguzu, zer antolatu duzue arratsaldera begira? Bai, saiatzen gara eguneko egitaraua ahalik eta zabaletan izan izaten Arrasatear orok bertan parte hartzeko aukera izan dezan, eta horreko izan ere badauka isla da, izan ere aurgunea edo jolasgunea antolatzen dugu aurrentzat, eta egia da ekimen kultural handienak edo Bazkalostean hasten direla. Aurten Bazkalostean Aiert musikari oinatiarra izango dugu, eta berak goxatuko digu pixka bat Bazkalostea, eta ondoren arratsaldean Antion Telleriaren bakarrizketara izango dugu Irati topalekoan.
Dena den, kulturaz gain, Euskal ere izango dugu aldarrikapenerako aukera, izan ere, Euskal Herriko beste hainbat txokotan elkartasunerako deia egin den bezala, hemen ere Palestinarekiko elkartasunerako argazki bat aterako dugu, eta elkartasuna adierazteaz gain eskatuko dugu genozidioa amaitzea bertan. Arte kontatzeko genuena Maikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuen informazioa zabaldu nahi izan ez gero, barkatu, asteburuna pasa.